Celebre izan da. Atzo entzun nun eta oso celebre iruditu zitzaidan. Batez ere kontutan izan da, EH Bilduk ez diola baietzik eman, ez Guardia Zibilari, ez Barneko ministeritzari, diktamen horrei ez genion baietza eman, ez da ere defensari, eta aldiz, ba, EAJ-ak eman zion baietza. Beraz, bueno, pues, horrek esplikatzen dudana, ez? Ez dakit zergatikan egindune joko hau, baita ere esantzun horrelako nahasmen bipolarrean gaudela, bueno, ba, nahasmen hau ikusten denez, guri leporatzea, guk egin ez dugun zerbait, eta beraiek egin dutena, eta hori zentsuratzea, buztakite, nahasmen trifasikoa dela, esango nuke. Entzurengo dugu orain bai hortu zariona. Bilduren kasua bereziki mingarria da, mingarria, oso. Zertarako 40 urteko estrategia, Espainiako erregearen etxeko aurrekontua bai esaten amaitzeko, horra hor beren garaipena, horra hor beren iraultzaren garaipena, porrota. Bueno, ya momentu beretsuan Arnaldo Otegik ere zer esan eman duten beste adierazpen batzuk egiten zituen esanaz eskuinak dauzkan 150 eserlekuak baino eraginkorrakoak direla Esquerra Republicana eta Euskal Herria Bilduk dauzkana. Pentsatzen dut berretsi egiten dituzula adierazpen horiek eraginkortasuna akordio honetan sinatu duzuelako. Noski baietz eta biztan da horrela dela, ez? Eta neonek ere esan nuen antzeko zerbait tribunatik. Eta egia da, Euskal Herrierako eta errezek ere Kataluniarako hainbat neurri on hartu lortu dituela, guk ere bai, eta pozi gaude ere, ez, lurraldez lurralde, ba, jaso ditugune hainbat enmendakin, eta baiezkoa eman zaizkigunak, eta herritarren alde egiteko gure ildo horretan, ba, nola bait, ba, bai, herritzen dugu gure apostua, eta horretan jarraituko dugu.